Hemen ondoz ondoko analogiko digital bihurgailu baten prozesua azaltzea edo irteerako balioa kalkulatzea baldintza hauetan. Esaten digute ondoz ondoko bihurgailu honek 0 eta 5 artean egiten du lana, eta badituela 4 bit, eta sarrerako tentsioa baldin bada 3,85, ze irterako balio digitala eman behar digun. Bueno, hasi gaitezen beti bezala lehendabizi ulertzen eskutan daukaguna. Ondoz ondoko bihurgailu bat. VRF maksimoa 5 voltio. Vale, 5 voltio. Minimoa V min 0 voltio. A2. Eta sartzen zaigun tensio analogikoa ja hold hor eutxita, track and hold blokearekin, 3,85 voltio. Eta garrantzitsua hemen lau bit ditugula, n lau bit. Beraz, nola egin dezakegu, ulertu beharko dugu honek funtzionatzen duen prozesua, honek zer egiten du. Daukagu hemen tensio bat. Eta honek egiten duena da hauxe. Nik ez dakit hemen zer eman behar dudan, egin behar dudana da, lehendabiziko bita garrantzitsuna batera jarri behar dut batera, bestenekoak zerora, honekin kalkulatu behar dut nire tarteko erdiko balioa, eta konparatu behar dut mailarekin. Goitik baldin badago, hau bat geratzen da. Azpitik baldin badago, 0. Sistema bitarrak ezaugarri hori dauka. Beraz, hasi benaiz, hau lehendabizikoa izango zara de iru, de bi, txukunago, deko garrantzitsua delako, de iru, de bi, de bat, eta de 0 izango ziren. Jarri behar dut, batera. Honen balio bitarra da 8. Lau bitekin, 16 zenbaki irudikatu dezakegu, handien 15, erdikoa, 8. Horein, zenbaki hau egin behar dudana da, bihurtu seinale analogiko batera, 8 horren balio analogikora tarte berdinean, eta konparatu behar dut daukagunarekin. Beraz, bihurgailu analogiko honek egin behar duena da, eman behar digu balio analogiko bat, eta hemen zuzenean erabili behar dut bihurgailu honen bere formula. Honek egiten duena da. Tarte hori, zati kombinazio guztiak, biber lau, bost zati amasei, bere izmena dela, biber balio digitalak, kasu honetan 8, honek eman behar digu 2,5 voltio. Hau da, balio digital erdiarekin kalkulatzen dugu tarto analogikoaren erdia. Eta orain, konparadorenekin konparatzen ditut biak, konparatzen dut. Hau, honekin. Hau, altoago baldin bada, bat hori geratzen da. Bat hori bat da, kalkulatu dugu lehendabizikoa. Beraz, bestenekoa kalkulatzeko prozesu berdina jarri behar dut urrengoa batera, hauek zerora, horrela goiko tartearen erdia kalkulatzen ari naiz, honen balio bitarra da 8 gilau 12. Eta orain berdina, digital analogiko bihurgailu honekin, bihurtu behar dut hau, 0 eta 5 arte hori balio analogiko batean. Izan behar dela, hause, bere izmena da. Tarte analogikoaren balio guztia, zati kombinazio guztiak, biber lau, biberen izango zen, bider 12 balio digitalak. Kasu honetan, hau nabil bihurtzen. Eta hause ateratzen da 3,75 voltio. Eta hau konparatzen dut sarrerarekin. Hau, handiago izaten jarraitzen duenez, bat hori geratzen da. Beraz, lau bit horietatik bi kalkulatu ditut. Bat eta bat dira lehendabizikoak. Eta besteneko egin prozesu berdina. Hau batera jarri behar dut, pasatu behar dute balio analogiko batera, honen balioa da 8 gehi lau gehi bi, hau 14. Eta hau pasatu behar dut balio analogiko batera, konparatzeko nire VH honekin, eta hau izan behar da, tartea zati kombinazio guztiak, bere izmena, bidera 14, balio digitala, kasu honetan, hau nahi dudalako konparatzea, eta hau ateratzen da, 4,75 voltio. Hau konparatzen dut honekin, eta hau altuago ateratzen denez, horrek esan nahi du, bat hori ez dela bat. Hau da 0. Beraz, ja, lauetatik kalkulatu dut lehendabiziko hirurak. Eta azkenekoarekin berdina, hau batera jarri, analogikora pasatu, eta handiago baldin bada 0 geratu. Bestela, bat. Honen balio da 8 gehi lau gehi bat 13. Bere balio analogikoa, zenbaki honen balio analogikoa, tarte berdinean izan behar da, bere izmena, bostatin. Biber N, biber lau, bider 13 kasu honetan. Eta hau ateratzen da horrein, 4,062 voltio. Hone jarritzen duenez, hau baino altuago izaten, hau 0 geratu berzen. Beraz, prozesu guzti honen emaitza ematen du balio digital hau. Altuago denez, 0 esan dugu geratzen dela, beraz, bihurgailu analogiko digital honek, lau bitekin eta tarte honekin eman behar digu bat 0, 0, sartzen bazaigu hemen,
3,85 voltioko seinale analogiko bat hor eutsita hold, traka hold blokearekin.